Uztailaren 10 jarraitzen dute arratsalde alternatiboak eta nola ez inklusiboak ere bai. Gaur Herri San Ferminen gunean hemen Herri Bazkaria ondoren bingo musikatua eta travestia izan dugu. Beraz etorri giroa ezagutzera. Ai ama, ber linearekin datorren me bai. Iru linea. Beretan linea. Linea subido ya para la línea. Vaya, ¡Vamos, Mígeles! ¡Mígeles! ¡Torre, torre, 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 torre! ¡Ondíganes hinchalo! Igual es tongo, ¿eh? Bai, ba, super ondo. Egon gara Bazkarian, eta gero, etorri gara bingora lasai-lasai pixkat Bazkaldu ondorengo modorriarekin, baina aktibatu gara. Eta irabazti gu kamiseta bat, eske, osea, biratze kamiseta ederra. Nolatan ez gara egongo pozik kamiseta honekin. Osea, horrela edo nor, vamos, nik esan oida, ez dela, irabaztia ez dela garrantzitsuena, baina sari honekin nolatan ez da izango garrantzitsuena irabaztia. Espazio hauek, ba, gustora egoteko, pozik egoteko, zelebratzeko, oso garrantzitsua da, batez ere horrelako festetan, un lagun guztiak ateratzen diren, badaude denok kanpoan, eta izatea da alternatiba hauek, bada, como superpolita. Bi travesti zapigorriarekin zer esan, osea, ya lo tenemos. Jo, ba, bizi San Fermin batzuk, disfrutones. Denok oso ondo pasa, mundu guztia respetatu. Zure lagunak nahi badute joan ez dakin nora pintxatzen dagoelako, ez dakin nora gustatzen bazaio eta ez dakiz zer, apoiatu hori. Ze San Fermina badira 24/7, osea, izango dituzu festak edonon, rato guztian, orduan, apoiatu dauden gauza guztiak, txikiak badira ere, egon zaitez hor, disfrutatu zazu, badugula asko... Badugula asko. Eta ez baduzue irabazti, erosi kamiseta albina eta dibinari, eta punto. Eta punto. Eta ongi pasa, bai, bai. Ba, oso ongi baino egiten zuen bero gehiegi, ordua ere zen oso horna zer atxaldeko labak ziren eta kriston beroa egiten zuen, baina gara eusko jende animatu dela bizkatxo bat, ongi pasa dugula, dantza egin dugula, abestu dugula. Bai. Eta zariak eman ditugula, eh? Bai, noski baietz. Denbora aurrera zioan bitartean eguzkia gugana heltzen ari zen, denaren como vampiro bat bezala, baina oso oso ongi joan da. Eta oso ongi pasatu dugu, eta hori da importantziena. Azkena sortu behar duguna dira espazio seguruak. Oraindik ere kezkagarria da, San Ferminak ez direla espazio seguruak guztiontzat, eta hortan jarraitu behar dugu borrokan, ze gure jaiak dira, eta gure jaietan ez ditugu erasoak onartuko, eta hori alderikatu behar dugu, eta horretarako espazioak konkistatu behar ditugu, eta leku guztietan egon behar gara, baita travestiak, baina baita emakumeak, eta baita identitate ezberdin ugari. Noski baietz, lortu behar da festa giro bat non inklusibitatea ez den alternatiboa. Hori da. Baizik eta dagoena. Ba, ongi pasatzeko, gauza travestietara joateko, ze baude gauza pila aurten, eta ez bakarrik travestietara, baizik eta gauza euskaldunetara, herritik sortutako gauzetara etortzea, eta bueno, ba gauza betaz gozatzea. Eta ondo pasa, pasatu gabe. Hori da, errespetatu puntu guztia, ondo pasa eta euskeraz egin, noski baiet.